Konteixu. Kaixo! Ongi etorri beste atal batera. Kaixo. Zelan? Ondo. Hementxe. Beste aste bat, Bai. lanean. Bai. Lanpetuta. Lanpetuta eta inorketzun espero. Ja, klasean zelan. Ondo. Bueno. Hasta las narices, ¿es? Bueno, estaré de hueguego que esto traba porque... Bueno, laugarren mailan. Bai, ez denun espero. Hori Ez, bakarrik esango dugu. izan da zaplasteko bat bastante oso, fuerte. Baina, bueno, karretera imanta. Eskara hori, biktimizauko. Gaurko saioan, zeri buruz hitz egingo dugu? Money. Money, aberatzan inguruen. Bai. Auto handiek, jantzi garestiek eta oporrak Maldibetan. Baina benetan aberatzak dire zoriontzuek. Eta danon ametsa da, aberatsa izitea. Ba, goazen. Ez da galdera pertinenteak beti, Julen. Oso ondo. Bale, lehenengo galdera, holan hasteko. Noizbait, izin dezuan ametsa aberatsa izitea? Neria aberatsa izatea ametsa bezala ez, baina diro ukitzea bai ez, osea, onartuko dut baietz. Nik uste guztion ametsa izan dela. Bai, Ez, bai, azken finean izan da txikitatik horregondan zerbait, eta Bai. ikusia izan duguna, no? Bai. Nire ustez bai, eta ikuste osuz ganera aberatzak, en plan. Claro, osea, zoriontasuna ez ematen, bueno, baina baliabideak zoriontzateko bai. Eta lasaitasuna. Bai, totalmente. Bai. Ba, bueno. Bai, niko batzen ez, debeatzen neula bai imaginatzen en plan, izango nizela argazkileria eta Nova Yorken biziko nizela, eta Ai, nik ere pentsatzen nuen Nueva Yorken biziko Zue nizela. bai! Bueno, ametsa, sabes? Bueno, ni oin, estatu bat eta jute naiz, Bai. Nova Yorka jungo nintzateke. Bai. Baina lanitera? Edo Ez, bizitzera? bidaian. Bale, bidaian. Osea, niri en plan, Texasek ez zitela kartzen. Niri bai, Bai. me encanta, Amerika En plan country. profunda, country, Texas, Wyoming, eta horri danak. Buah, Bai. Ruta 66, bea, hola, El Gran Cañón. Nueva York era, bueno, Chicas, ni gatzen ez joango Los nintzen, Vegas de baina, Nova York. profundo sartu taberna batera, eta ikusi pistolak. Bai, en plan Eta jendea Pennsylvania. dantzatzen country. En línea. Bai. Bai, Buah, Zuri pegatzeizu country dantzatzea. hombre, tipo bota taberna. hoiekin. dantza. Claro. Nadita que ver. Botas cowboy. Tota. Bueno, eta, zuk esan zu baietz. Bai. Bai, pentsatzen zenula. Bale, eta oin, imaginau. A ver. Bier, jaikitzen zariela, ta dekozue zuon banku korrontean, Zero zenbet, 1.000, no, Zero asko. zero asko. Bai. Zenbet, Guau. 10.000.000 euro. Hombre, pues postazu bat, no? Bai. Ni esotituko nuke pixkate, zein dez, baina eraberian. Baizu. Eta zein zinuten. En plan, wow, Es ikusi que- 10.000.000 euro. Aukera baniko atatzen zaite, osea, Nik dudik gabe, txef pribatu bat. Zen nik pertsonalki asko gustatzen 100%. zait, sukaldatzen baina ez dakit sukaldatzen. ni ere hortiken erlazionatua, egun hortan bertan ni jegiko naiz, ikusten bat hainbeste zero dakatela, ni egun hortan nijoa brantxe bat egitea. Baina brantxe bat, Bilboko hotel garestirera. Gentrifikatzailea. Deitu nahi zuen bezala, baina ni pankei batzuk, ipurditi Total. sartuko ditu. Como debe ser. Nik igual, Eske ni erosi, zean da, hegazkin bileteak. Osea, janariena, me la pela bastante, osea, naz nahiko, zelan da. Sentitan asoz aberatza, joate manaz, al botxo burger. Osea, Ja. me la pela. Janari ez dut hartzean holan gauze Ez zenuke txef signifikante bat, bat. eske hoi da galdera ez, zeikuko zenuke lehen bizi, txef bat o txofer bat? Nik txef. Txef. Bai, Jende asko- autobusean. Eske txoferra edo zein momentan tortzen zaizu, Hmm. Eta nebeazu, ez erabate izu. Sí. Baina txef bat, jeiki eta uki gusari egina. Huevos a Ja. la benedictina. Buah. Buah. De todo, edo frutea, kafea, Total. bizkotxo bat, pastak, tal, Bai. gurosune. Zuk esan dezuna, bideiatuko zenukela, bakizen nik ere bideiatuko nuke, noski. Baina ingo nuke, lehenengo klasean. Zer? Osean, En primera Ah. clase. La casa por la Bai. ventana. Osea, Hombre. pantuflak hartuko nuke artoa, hartuko nuke pelikula bat ikusiko nuke. Hombre, Bai. oia business, ez? Ez Bat business. gehiago dago, ez? Business Edo goaz. business First class. dagoenekoa. Karo. dago. Hori, guga turista.
Gugera turista, Turista. Ekonomia Eta aurrian, business. eta ekonomi da hundiena. aurrea Leku gehiago, aurrekoa, no? Deko Nola zupeta. notatzen da. ez dakagula gu beti merkiena. Bai, baina... Azkenengo filan, azkenak urtetan. Egaz ginetik. Total, bodegan. Nik uste dut galdera hemen garrantzitsuna dela. Zer nahi dezute izan? Aberatsa eta famatua edo aberatsa eta inork ez ezagutzea? Hombre, aberatsa eta inork ez ezagututea. Total. Nik ere. Bai, no? Nik bai. Ah, vale, vale, vale. Osea, nik ere, Barkatu, nik famatu ez dena izan. Ez, nik ere. Ez. Gero, mucha movida. Psikologikoki ez da Hori, oso Eta ondo. paparatxeak Ah. etxian, taula. Total. Ja, imagina, urtuetan zara etxetik eta dekozu hor, Eta zuen pijama Europa txenoa Press. bezala. Zer? Txenoa bezala pijaman. Bai, total. tal cual. Totalmente. Txarra, bueno, hori txandala ikustot ondo, Guapa baldin bazaude, Bueno, baina hori. sita pillau, arrautzan mantxakin. Hori ez da. Hori dino, nahiko ondo urtien zala, pa lo que podía haber sido. Urtetan Bai. az nire etxetik, Zen. unas pintas de pijama, esto ala bat, egoikoa bekoagaz. Bea, dioa bat da. Bai. Erratik bakar. Bai. Total. Ta inori abisauko zuen? Zer? Edo tipo loteria, esatozunean, toketan bai eta loteria, izilduko naz, eta ez naz joango, esan da, loteri dendara. Bai. Ja, ez nolaka esango. Horra, eta Eske, telebistak Nik egin entrevistetea. egiten zela, oza, nik uste nuen jendeak izan zula. Horretik atatzen ziren ospatzen, eta hola. Bai. Eta de repente, Jente astoa, claro, jendeak ez besaten, eta eren, hostia, claro. Nik uste dut hori dela onena, ez esatea ez. Hori. Bai, Bai. Nik eraman esango, gauza bat, ni naizain propensa iriketzeko txampaina eta dena. Bai, hor telebistan. Ez Ba, gero, hausokide Baina, eske ni, guztie. Hori. ezer gorde, Lagunek. eta de repente kistan dirutza. Hame, gauza bat, osea, zerbait ingo nuke zuekin. En plan, Zera. ni zuei esango zinuke, hau durant, etzenak eta esango zuen loteria. Ez. Baina, ze? Ba, nik ingo nuke kiston afaria, jungo goña Bueno, saldi bai, batea, no sé qué. Sí, aldotxut hombre. aldotxut invita, baina, en plan, Nik a los más bizitan botxutoin be, bai. Baina ez da Zer berdia. dakizu? Ba, nik esango nuke, ez en plan publikatuko nukela. Bai. Baina nire inguruan bai. Bueno, inguruen, Espero dut arduratxo izango nintzela diruakin eta jazta. hmm, Eta jendea nik grazia ingo zian jendea etortzen bada interesada. Izango zen en plan, wow. en plan, fus. Fui. Bueno, igerriko zan, no? Ose, igual aldata, ez da igual etxiz aldata oso, edo kotxe bat, edo... Ez? Desigualako sineko batek egongo nintzen. Total. Doktor Mandiz batzukin. Osea, nik pertsonalki pentsatzen dut nahiko... Osea, egunerokotasunen nahiko milak izango gineala. Bai, Osea, bladizidea. bai. Orduan ba, bueno. Eta aukeratzekotan aberats baten bizitza, ze aberatsen aukiko zenuten. Nik argi daukat, Dua Liparena. Zeba. Ez famagatik, bidaiatzen Dua dulako pilo Lipa. bat. Sí, beti hemen dago. zuzen bat, Bueno, España. pues horregatik. Dago morena. Mallorcan. Pues horregatik. Dago super ondo. Eta irabiltzen du Ointxe diru gonda hori- Argentinan. Egia da, bez? Partidu Diru hori betik erabiltzen usten. du, hizkuntzak ikasteko irakurtzeko, eta famatuekin eramateko. Eta ondo jateko. Kontaktos. Kontaktos, total. nik Gero ez ja dakit zein nahiko famatu nuken. izatea. Ez dakit. Niko nuke igual, hola, de bote pronto etorri zaite, baina Emma Chamberlainena. Guztiz. Ze Emma Chamberlainen Baina etxea- jazta oso galdute. Nik ere askotan ez datatzen ja, baina neskori Youtubeko bideoak jazta ziten, ez? Bai. Ah, bai? Bai. Oso noiz behinka ez. Bai, ez hainbeste. Baina neskori ja Inoz ikusiot igual Met Barda. Galakoa, eta ja. Ez que da increíble. Eta nola jazten dioten. Eta bere etxea ikusi zu? Ez. Wow. Polita, Bai, Sukalde hori berdea, bizide bakarrik. Bai. bai, katuekin. Neri beldura mengo zen, hain etxe Ja. handian bakare bizitza. Hori da nire beste galdera bat. Aldatuko zineten etxez? Bai. Eta etxe handi bat? Aldatu etxiziz, baina igual erosi beste etxe bat, en plan igual ondartzan edo holan. Lurrak. Bai, Lurrak. total. Ze lur. Lurrak, terrenos. Ah, bueno, bai, edo etxe bat, edo baserri bat, edo txalet bat, en plan... Mendian o ondartzan? No, ondartzan. Ondartzan. Bai. Ze ondartza, Bizkaia, Bai. oso polita. Edo ez. Edo Cantabria, edo hola. Cantabriako las Galizia. pombo. Karo, pomba ausokideak, bai. tal. Wow. Esa rektan, esa kurba jarriko zenuko zukera etxea. Hor Total. rotondan. Rotunda hortan. Ez que nahi beldura ematen dit etxea handia bizita bakarri bizitza. Bai, kristona. Orduan nik igual ingo nuke love bat Ja, bezala. ez da jenteak ibin... Baina bai, nik Love ere bat.
lurra, osea, etxe bat ere egiko nuke. Han da, bezala bentsi bertan? Bai, nik uste ere komentatzeko gaia dela, ze gustu txarra dakaten aberatsa askok etxea dekoratzerakoan. Emateula klinika dental. Dana zuri, Arrazoi. Dena txuria. Bai, Osea, bai. Marta Diazekta hauek. Edo, edo Lauri Ipini oso minimalista, edo oso, en plan, hortera, ikusi zuen oso bueno, para gustos los colores, baina Mario Bakeridon etxea. Nik Ikusi ikusi. zuen oso nos. Buah. A los que Leopardokin. Dana, la rosa, leopardoakaz, Bai. ez da, unas cosas... Nik uste pixu horrek usain Buah, animaliek hortik... Bai. Osea, bai. Atabako usain du. Hori da definición de Eta horterada. cerveza. Bai, da super hortera. Baina ez dakitzen pixu dauzkan Gran Bian, Madrideko Bai. Gran Bian. Gran Bian justo. Sei, Dauz. badauzka, Anda. Eta, klaro, berak, esaten du ez dela erregulatu behar. Tipo pixuen... Home, claro, bestela, salmenta, bere leopardo guztia. Ja, Claro. que ladrón. Zuek, Bai. etxean ze kapritxo jarriko zenukete. Adibidez nik, tobon bat. Zer? Tobogan bat? Pistina bat. Ostia, hori asko zabia da. Tobogan Bai. bazetako. Baina gero mareoak sartze ezkizu. Home, hijo mío, zuzen diujan Goi, bat. osea, ez goitik txuri bera bat bajatako, emango. ez? Nik zinea jarriko nuke. Edo Bueno, txiko, ez dut ondo pentsatu galdera hau, Ja, bale? Osea, nik Bueno, Barkatu. erantzuna Hartu ez dut zer. ondo pentsatu. Ez ondo pentsatu ez dugu jatz. nik pistina bat. Nik zinea edo diskoteka. Diskoteka! Bueno, taberna. Taberna! Bueno, pues ez zerrez. Barikuro. Nere etxera, Claro. claro. Hori gauza lagunak Buah, baina ekartzeko eta putada, hola. Baina, kobratutzeko zein digun? Ez? Da beratza, Porque zetako beha dau dirue. Ah, oso jarriko zen un pista de baile. Claro, Eta beste baile, DJ eta eta bola eta bat, bola. Claro. eta orduanzak etortzen zerat, Karo, persona Ai, bip. hori hona da. Hori da. Edari gratis. Claro, Ah, vale. sidura daukat. Vale. Eta zuek ere. Osea, Ez, zuk aukiten bazein bakarrik, bai, invitatu. Gangu eskara beratzak. Ez, baina etorri. Vale. Si total. Joango gara. No, alde zaharrean. Edo non... Estamos doxeatzen beti esa gauza bat. Edo non... Bai, Bilboko aldezarrean biztelera. Venga. Baina zen, Biziko ziniento nostin. Zarragoan ez a denean punto. bai, baina orain... Osea, Sara beratza, non erosiko zinuen etxe bat. Donosteko zauzu eta ez. Zin de bera, No, bai, osea... Bueno, Blekatin da! ez dakit eskaren ez pentsatzen tipo Ulia mendia, baina eske ez dauka txitxa asko. Ulia mendian. Bueno, zugak niko zu. Ez zait Gozakigu. gustatzen, oso Ez gustatzen dakigu zait non dagoen hori. personas. Así que, vale. Mendi bat. Ah, vale, ondo. Bista honak. Bai, oso honak. Tesura. Efectivamente. Itsasora. Bai, nik uste torre erosiko nula. Qué guai. Zuk? Bai. Be bai, itxasora, osea... Nik iparralden. Bai? Ah, Non? Biarritz. Eske polita da. Ez, baino ez dakit. Donibane loitzunen, Donibane garazia polita da. bai. Ola herri txiki batean duen etxe guztiaren txuria eta gorria. Olako batean. Enuka zer ulertuko. Baina buera. Ja, Sara, no, hola. Osokoan, jo que bai, sé. zuk. Esan Bizkaian. dut. Ah, egia da. Eske Bizkaian dauka kostan oso etxe polita gotzon mantulizak, ikusi ez dute noiz bait. Hoi, nondaka? Gotzo manturiz. Ez dakit, Bizkaiako kostan, Ah, baina ez da, lekeition ez da. Dakit nondeko nani gartiburuk. Nun. Laidan. Ah, bai. Ikusten, bueno, ez da, hori. ondartzetik ez da ikusten. Beaguk egin urruta bat, ez da, nondik zan. Ta ikusi zenuten. Bai, Como recorrido Los Angelesen de La Casa de los Famosos. bai, Bai. Zukitzen bueno, Bizkaian. bat, ane gartiburuna. Bai. Horra Eta bat zuri ya batia. Bai, gero lan... A ber, euskal famatuek, Bai. Ez dakigu. ez dakizuen nondeko horien etxeak. Ni idea. Bueno, dago, esango dugu, Itziarratienza eta Jon Olivaresek erosi dute duela gutxi, etxea Ulian, mendian. Ah, Bere zure auzokideak. ametxetako... Nere auzokideak. Efectivamente, beraien ametxetako etxea zala naturan bizitza eta Ah. lortu dute. Wow. Bai. Errenterin bizi zen futbolista bat. Realekoa. Ah, bai. Bai. Ni idea norrez. Ez. Ez Eske galdetu ez guri. atrebitzen. Ez. Bueno, Porque esango ez da hori.
Bueno, Baina, zu bueno, bota. ya ez da bizi, ya ez da bizi. Ah. Horren da bizi da bere gurasok porque egin zuen etxea eta junda. Eta oin amaitako astero itogo moduen, esango guz gure hilabete honetako, Beste bi. gustokoenak, ez? Edo beste bi, bueno, Bai. hileko edo aurreko astean egin juzen, así que asteko izango da. Bota goiatz. Norreziko da, goiatz. Ni, venga. Lehenengo astean aipatu genuen musika bastante esan genuen Rosalia, no seke, eta orduan badakit Rosalia dela asko zonia, baina ezin da, zer bitezu fara? Ja, ze ben Ya está. Ez que, Es ez que dut graziak eta aurreko astean esan. Ez dut, bueno, kontua da. Badaki Rosalia dela oso garratxo, baina hemen dator beste bat aldarrikatzea, dela, hola egin ziarte kateatu epe. Bai. Ah, Dela, ez dut entzun. increíble. Bai? Aha. Beak iten dena bezala. Zura, detzen da esango nuke. Bai. Lehenoko diskoatzen errautxa. Errautxa? Zerrautxa. Zerrautxa. Eskerrik asko. Zerratik. Eta orain da zura. En plan, retomamos, venga, ya ez gaude depresibas. Ja. Eta, txalo bero bat imar da, porque hola egin ziartek hola besti alai batitea, ez da beti pasatzen. Vale. Orduan, denak entzuta hola egin ziarte. Eta bigarrena da, ohitura bat hartu dutela, berandu natorre, baino, aizu, ze guaitien kandelak. Kandela. Kandela pizten dut orain. Ah. Eta nik hori egiten, eta ulein Nire etxean. Bueno, eske zure etxean dia oso mistikak, Bai. Total. Osea, dau beti kandela bat izitute. Gure Beti. nintzen asko. Piztezuta, itentzak como pixka eta autogainatu de, gauza pila bat ingo ditut. Bai. Gero ez igual ez dela horrela, baino, kandela hor dago piztuta. Lasaitzen zaitu pila kandela Bai, bat. eta gaina igual, gizaltzea zoaz, eta ni beti bazpa deseo bat eskatzet. Bai. Ez dakit horrezkatu behar deno ez, baina bueno. Ondo. Oie dian ere gomendioak. Aha. Zureak, engenu? Bueno, ni nator gomendatzera bi elkarrezketatzaile. Ez dakit kazetariak dira, bat filosofoa da, baina bueno. Ez, Ernesto Castro ditzen dan mutil bat egiten dizkiela, ja ez ditu egiten uste, baina lehen egiten zizkien tipo elkarrezketak, pues, trap abeslariei. Bai. Eta ez ziren tipo superficialak. Ze nahiko sakontzen zuen da, nahiko interesgarri egiten zituen elkarrezketak. Eta gero ere dago beste neska bat katalana ditzen dela Aida Camprubi. Nahiko pues, hori artista emergentei egiten dizkiela elkarrizketak eta horrelako gauzak, eta hori ez dira elkarrizketa konbentzionalak eta oso superficialak. Orduan niko gomendatzea izkizuet, Ernesto Castro eta Aida Camprubi. Ondo. Apuntau. Nik ekarri otzuet liburuet, Aha, oso divertigarri. bai. Dala Espainiako pijoan inguruan. Arroxa. Bai. Ai, Zein da. kiro todo lako zerbait, nola da? Quiero y no puedo. Ai, nahi tirakurri. Da, historian zehar, irakurriko txueto intxe, Bai, informazioa, en plan atzekoa, kontraportadea, da oso divertigarria. Ba, adibidez, 1853, Eugenia de Montijo pide su primer Louis V. Alfonso Amairu Garrena, ¿no? Amar, bat, bi, hiru. Pone de moda el verano en el norte. El trauma de mi vida, zenbaki errobatarrak. La hija de Franco se casa con Cristóbal Martínez Bordiú. El pollo pera. El pollo pera. El pollo pera. Osa, ya tibu historiako Bai. gauzak, baina pijokin lotuak, no? Hori da. Vale. Marisol se pone un vestido de Dior en rumbo a Río. Ez? Eta irakurri zo? Osa, ondo dago. Bai. Da super divertigarri, bai. Ze guai. Nahi tirakurri. Felipe Juan Froilán de Todos los Santos alcanza la mayoría de edad. ¿Ves? Bueno, Estalla la calle Borroka. la calle Borroka. Bada, Espainiako ipindau, hitos de la historia de España. Bai, ya está. En plan, kontaute oso divertigarri, bai, tal, dinamiko, tal, bai. Ez interesgarri, no? Bai. Eta zeinek idatzi dago. Ba, potente dira. Raquel Peláez. Bai. Bai. Saiakera bat bezala da. Gustean nuke. Eta da kritika bat bezala. Bai. Bai, kritika soziala edo, bai. Ja, Osea, bai, interesgarri. monarkiari eta danari, básicamente. Raquel Peláez Gusano. Bai. Aurreko urtean publikaute. Bai, ensaio soziologia jartze hau. Ta, ya está, ez? Bai, Bai, egin jazta dau. ez egin dut. bai, egin dut. Bueno, eta hau izin de gaurko atala. Gustau baiatzue esan komentarioetan, ikusten dugu zela. Eta agian eskara izango aberatzau, beha behintzat, jakitzuago, bai.
Eta gogoratu, bizitzako gauzarik onenak askotan doan datoz. Adibidez, podcast hau. Hori da, urrungoan gehiago. Venga! Aio! Gaur, gurian... Jode, txori bat. Oinan estiloan, aska! Contexto.